Kaixo, ni Nora naiz eta euskararen egunari buruz idatzi dudana kontatuko dizuet. Euskararen eguna larunbatean da, festa denez, ostegunean, ostiralean eta asteartean ospatu genuen. Asteartean tailerrak egin genuen, adibidez, margoketa, papiroflexia, margoketa online eta gabonetako apaingarriak. Ostegunean ikastolako guztiok elkartu genuen eta dantzatu eta abestu genuen. Ostiralean DBH-koak etorri ziren eta gurekin jolastu zuten. Mutilak futbolean eta neskak zapitxoan. Kaixo, ni Nora naiz eta gaur inauteriei buruz kontatuko dizuet. Ikastolan 2 urtez behin Mielotxin erraldoia erretzen dugu. Mielotxin Euskal Herriko mitologiako erraldoi bat da. Aurten, bakoitza nahi dugunari buruz mozorratu gara. Aurreko urtean, kaldereroz mozorratu ginen, dantza bestia oso ondo pasa genuen. Kaixo, ni Iñigo naiz eta Kandantxuri buruz hitz egingo dut. Oso polita da eta hemendik Kandantxura 2 ordu eta erdi bidaia egin behar da. Aragonen dago eta Frantziarekin muga egiten du. Arratsaldean Jakara, Kanfranera eta Dianara jaitsi dezakegu. Erosketak egitera eta afaltzera. Kaixo, ni Aier naiz eta ikasi dugunari buruz hitz egingo dizuet. Guk Amerikako indiei buruz ikasi dugu. Maiei buruz informazio gutxi dago. Aztekei buruz Hernan Cortés hil ziren eta Inkei buruz Francisco Pizarrok hil ziren. Inkak Machu Picchu eraiki zuten. Aztekak eta Maiak piramide mailakatuak egin zituzten eta 3 artisauak ziren.